aurrera iraman asmo guztiak orain da, orain da, orain da. Hiru, bat, guazen! Hitz egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orainan unote da, gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa uztazu, egin beharrak ahaztu, egintzazu guztakoena. Orain da, zure garaia, aurrera eraman, asmo guztia. Ez utzi, edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da, zure garaia, aurrera eraman, asmo guztia. Ez utzi, edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu, ataskatasunare behar dugu.